Emariak emakumeen ekarpenak ikusarazten tailerrean, emakumeek historian zehar egin dituzten ekarpen batzuen berri zabalduko dugu, ez? Azkenian ditugun erreferenteak arlo guztitan, bai ekonomian, kirolean, politikan, enpresa munduan, gizonezkoak dira. Eta erreferenteek laguntzen digute gure ametsak, ez? Eukitzen, gure burua ikusten lan batian edo bestian, kirol bat egiten edo bestea, orduan oso importantea da erreferenteak eukitzea. Eta emakume referenteak eukitzea ere bai, ez? Orduan, tailer honekin gure alea jarri nahi dugu, behintzat emakumeen ekarpenetako batzuk gaur egunera ekartzeko eta horren garrantzia azpimarratzeko. Dinamika batzuk egingo ditugu, ez? Hasierako, hitzaldi partearen ondoren, denen artean honen inguruan hausnartzeko eta jabetzeko honek duen garrantziaz eta norberak egin dezakenaz, ez? Emakume referente horiek ahalik eta gehien zabaltzeko, ez? Norberaren gandik hasi eta inguruko pertsonen aurrengan horren berri ere emateko. Ipuin parekideak lantzen tailerrean ezkidetzatik abiatuko gea. Azken finean ezkidetza testu ingurua delako eta gauza guztik bere testu inguruan kokatu behar direlako ulertzeko, ez? Nundi datozen eta zen norabide daukaten. Orduan, kasu honetan, ipuin parekideen balioa azaleratuko dugu, ezta? Azkenian ez gera konturatzen askotan, ipuiek ze garrantzi daukaten, txikitatik gure autoestiman, gure gauzak eta realitatea ikusteko moduan, gure baloreetan, eta ezkidetza lantzeko baliabidetako bat dira ipuiak. Orduan, ipuin parekideak zentzu diren jakiteko, hainbat baliabide erraminta ikusiko ditugu, eta sexistak zentzu diren bereizteko, ez? Eta gero ere, nola sexistei ere bere buelta eman dakiok egun, eta ipuien inguruan arituko gara, orduan, hemen adibidez pare bat ipuin parekide ikusgai ditugu, saioan bertan dinamika batzuen bitartez, ipuin parekideak eta sexistak eskuraukiko dituzue, zuek ere, azterketa txiki bat egiteko taldian, eta ikusteko norberaren gain ere badagola ipuin batzuk edo besteak aukeratzea erosterako orduan edo norbaiti oparitzerako orduan. Orduan, denen artean lortuko dugu hausnarketa eta ariketen bitartez, behintzat ikuspegi hori zabaltzea eta ipuiei dagokien garrantzia ematea. Nola jakin dezakegu euskararen erabilera sexista egiten ari garen ala ez? Esaten da, gure euskara ondoko hizkuntzak baino zama arinagokoa dela sexismoaren ikuspuntutik. Ikus dezagun adibide bat. Otsoak lortu omen du urte honetako gol gehien sartu duen kirolaria izatea. Zer gertatu da? Zer irudikatu duzue? M8 hori ez badugu ezagutzen. Ezakigula. Aldiz, Miren Otsoa baldin bada gure futbolaria, ikustarazi dugu eta badakigu nor den, ez dugu izkutatu. Gisa honetako ariketak eginen ditugu tailer honetan. Kaixo, Ainhoa Lendinez daukat izena, beti izan dut izen hori, baina lagun batek esaten didan bezala garai bateko Ainhoak eta gaur egungoak ez daukate apena zer ikusirik eta hain zuzen ere hitzaldi honetan honen berri eman nahi dizuet, nire aldaketaren berri. Funtsezkoa izan delako bizimodu osasuntsu baterantz bidea egiteko. Ez naiz ezertan aditua, baina emakume izanik gauza askotan aritzen naiz, besteak beste une honetan ETB-n dihardut lanean, baina nire zaletasunik handiena mendia da. Horiek abia puntua hartuta 3 arlotan ardaztuko dut hitzaldia, elikadura, ariketa fisikoa eta entrenamendu mentala. Helburu bakarra daukat, nire aldaketaren berri emanez, segurazki aldaketa hori emateko gogoz, baina beldurrez dauden emakume guztiak animatzera. Gure gai gara edozer, nahi dugun edozer lortzeko. Beraz, animatu, Iruñan ikusiko dugu elkar. Kaixo, nik orain presentatuko dizuet hitzaldi zikloaren barnean egiteko asmoa dudan tailerra. Eta nola tailer horretan, zuengan biziarazi nahiko dudan edo sentiarazi nahiko dudan, nola aurrak hazteko modu
zehatz baten bitartez edo, ez dugun gero helduaroan ezer ikasi beharko, ez dugu ikasi beharko elkarrekin ongi bizitzen modu parekide batean eta modu aske batean, baizik eta iruditzen zait hori berez dakarkigun zerbait dela, eta aurrak zaindu eta aurrak hazteko modu zehatz baten bitartez hori berez etorriko den eta gero ez dugun zertan hori ikasi beharko. Berez dakarkigun zerbait da, gainerakoekin modu sano batean elkar bizitzeko gaitasuna berez dakarkigu, eta berez egin behar duguna da helduok begiratu nola hori kaltetzen dugun, eta hortik sortzen diren gerora zapalkuntza eta asimetria eta mendekotasun egoera guztiak. Hori bada modu bat ekiditekoa.